Gauza materialez beteta dago gure bizitza. Baina zer gertatuko litzateke nahi adina maitatzeko askatasuna, gaitasuna edo aukera bagenu. Behar bada ez genuke besterik egingo. Bai, maitasunik gabeko bizitza negurik ilunenaren parekoa da. Eta nahi dugun gauza bakarra udaberria laizter iristea da. Negua ahaztu, gainditu. Ongi dakite hori Ze Amaiz taldekoek. Atzekaldean da ateratzeko beldurta beldurazten hilikoa aspaldian testu ez duen obra horietan Izpi txikiran bat agertu doa gaurkoan postasun handi batek besarkatzen da Gormutuen hizkuntzan egindako bideo honek milaka eta milaka bisita jaso zituen. Eta ez da harritzekoa. Bideoak berak azaltzen zuelako maitasunak ez daukala hizkuntzarik, eta ez daukala mugarik edo fronterarik. Ezin ukatuko dugu ordea, Ze Amaizekoek bete-betean asmatu zutela maitasuna kantu bilakatzen.